Euskal Herria Bilduren lehentasuna izango da emakumeen eskubideak osotasunean errespetatuak izan daitezela bermatzea. Behin eta betiko gainditu behar ditugu emakumeekiko diskriminazioak. Eta horretarako bermatuko dugu berdintasun politika Jaurlaritzaren jardun osoan zehar jasoa izango dela. Txertatua izango dela gure atal, gure eremu guztietan. Era berean, konpromiso hartzen dugu berdintasun legea berridazteko, egokitzeko eta betearazteko. Eta hori egin nahi dugu emakumeen mugimentuekin, elkartekin, emakumeen mugimentu feministarekin elkarlanean.